ongi torri Euskal Telebistara. Zuek ari zarete dagoeneko, Podemos aldu gurekin hizketan, nolabait ere ezkerren batzeaz? Ez, zeren eta, beraie barne prozesu bat eduki dute, nahiko iskanbilatxua, eta azkenean, Miren Gorrotxategi atera da nolabait ere kandidata bezala, eta, lehenik eta behin zorindu nahi dut, irabazi duelako lehia hori, baina guk beti esaten dugun gauza da, afera ez dela bat kentzea zu jartzeko baizik eta zer egin nahi dezun, ez? Eta guk aspalditik Euskal Herria Bildu bezala herri akordioen aldeko apustuak egin ditugu, eta orain dela 4 urte plantatu genitun, eta modalidade ezberdinak ikusten ditugu, ez? Ni beti esaten du gauza bat, eta orain errepikatu egingo da. Seguraski berriz ere, gehiengo soberanistak akotxen artean egongo da parlamentu honetan. Gehiengo izugarria, seguraski. Gehiengo autodeterminista oraindik ere eta izugarriagoa. Eta ezkerreko gehiengoa ere egongo da. Zein da faktore zentrala gehiengoiek operatibizatzeko? Euskal Herria Bildu. Ez dago prozeso soberanistari gu gabe. Ez dago ezkerreko gobernuri gu gabe. Eta hori da egiten dugun planteamendu, baina ez da bat kendu ni jartzeko, da zer egin nahi dugun herri honekin, zein erronkak ikusten ditugun, eta zentzu horretan gu gauza batetaz posten gera, eta da, eztabaida instalatua dago herri honetan, edo herri honetako 3 probintzietan. Eta da, ez dago aukera bakarra herri honetan, munduko herri guztietan bezala ez dagolako aukera bakarrik. Eta guretzat pozgarria da gutxienez, jada egotea nolabaiteko eztabaida, eta jada ikustea, guk ikusten dugun sektore batzuk gure ganatzen ari direla, gure ganatzen esan nahi dut Euskal Herria Bildu nolabait ere ikusten dutenak ezkerreko polo referentzial eta soberanista hori bezala. Baina gehiengo horien artean, esan didazu, gehiengo soberanista, gehiengo autodeterminista, ezkerreko gehiengoa badaude, baina gobernagarritasuna bermatuko lukeen gehiengoak oraindik agian ez dio EH Bilduri ematen, batuketa horrek espaldi modu behintzat Alderdi Sozialista erakartzen, ezkerreko bide horretik baldin bagoaz behintzat. Ordan zer egingo du, nola konbentziko Alderdi Sozialista nolabait ere jaurlaritza uzteko, EAJaren eskutik daukan akordori utzi eta zuen gana etortzeko? Bai, haitu dut Asier Blas esaten Alderdi Sozialista ez dela sartuko alako nolabaiteko operazio batean, beraz bada lehen indarra, ez? Kurioso izango zen ere ikustea, ea hori posible den ero, ez? Lehen indarra izatea ezkerretik ez dugu ikusten Alderdi Sozialista izango denik, ez? Zuk analizi hori konpartitzen duzu? Orduan ez da sekula ezkerreko alderdien batura bat egongo? Sekula hitza ez dut maite politikan eta bizitzan. Sekula esatea ez da holakorik, ez? Baina nik galdera bat eite ere buruari, ez? Eta da, 3 probintzietako autonomia Dinamarka izango balitz, ze gobernu egongo zen? Momentu honetan Euskal Herrian. Euskal Herriaren zati honetan, ezkerreko gobernu bat, normala den, ez Europan horrela gertatzen da. Gertatzen dira beste formula batzuk ere bai, ez? Baina nik uste dut 3 aukera daudela. Eta 3 aukera horiek dira, nolabait ere, Nafarrerara egin daiteken gobernu baten aukerare badago, bere garaian egin genuna. Orduan, esan nahi dut, aukera ezberdinak egongo dira. Ni posten naizena da, eztabaida politiko bat egitea sakonki herri honetako 3 probintzia hauetan, ikusteko alternatibak badaudela. Zen eta bestela ematen du hemen marmotaren historia batean bizi garela, eta gauzak egina daudela, eta betiko gobernu aukiko dugula, eta bar. Nik uste dut, behingoan instalatu den faktore ezberdina izan dela esatea, ez, badira beste aukera posible batzuk, Irunen gertatu da. Baina, Errioxa Arabarran, guk PNV-ri eman diogu botua, gratis eta more, PP ez egoteko, orduan, aukera ezberdina daude. Orain, badago gauza bat, guretzat zentralidade hartzen duna, eta da, gu gabe, ez dago soberanismoik eta ez dago ezkerreko politikak egiterik. Eta beraz, hori da gertatuko dena, datozen hauteskunden biharamunean. Eta ez da gertatuko ezkerreko bidetik joan ezkero, ezkerreko bide soiletik joan ezkero, bide independentista nolabait ere alde batera utzi beharko, proiektua, kakotxarten esan da, espainolagoa ez alda izango? Lagunengatik, hartu beharko lagunengatik? Ez du zergaitik izan behar, gu independentista gera, abertzalea gera, euskalduna gera, eta guk Euskal Herriaren independentzia nahi dugu, ez? Bazkideekin negoziatu behar baldin bada. Baina orduan horrek esan nahi du PNV espainolagoa dela momentu honetan, porque PNV espainolekin paktatzen du, eta zergaitik funtzionatzen du formula horrekin, eta ez gurekin. Guk esaten duguna da, hemen gertatu dena da normalidade sartu direla aliantza politika batzuk, eta anormalidade bezala hartu direla beste batzuk, ez? Baina hemen gauzak abiadura handiz dijoazte. Nik askotan esaten dut kapitalismoak badu momentu honetan nolabaiteko
ezaugarri bat, eta hori abiadura da, ez? Gauzak aldatzen dijoazte, batzutan sakontasun handirik gabe, baina eta hori gertatzen ari dare politika gintzan. 10 urte dira eta borroka armatu utzi zula, eta gauzak aldatzen dijoaz naturalidade guztiarekin. Testuinguru horretan hitz egiten zuen berrian, larun batean oso okeraz baldin banago Jesus Egurenek, ez? Alderdi Sozialistak halako izena izan denak. Eta nolabait ere berak galga bat ikusten zion aldaketari ere, ez? Oso egonkorrak direla politika autonomia erkidegoan esaten zuen, eta EAJak horretan egiten zuen lan azpimarratzen zuen, ez? Aldaketak gertatzen ari direla esaten duzu, txikiak agian, zenbat urtean gertatu liteke aldaketa handiagoa, ze hori garatzeko zenbat denbora behar da? Ez dakit zenbat denboran izan daiteken, ez? Berak planteatzen zuen hauteskunde municipal eta foraletan gertatu daitekela, ez? Baina ni berriro diot, niretzat pozgarriena da aukera ezberdina daudela. Eta guk ez ditugula aukera bat bestearen kontra planteatzen. Hau da, guk nola ikusten dugu herri honetako zati hau? Guk ikusten dugu estatus politikoaren komisio horretan, PNV-ek errenutzia bat egin diola bere proiektu ambizioso bati, eta orduan beste motatako proiektu baten aldeko apustu egin dula. Nahi du, erreforma bat egitea, estatutuarena, legalidadaren barruan. Bueno, hori guk ez dugu konpartitzen. Eta ikusten dugu ere, ezkerreko ikuspuntutik, badirela sektore batzuk, errenuntzia batzuk egin dituztenak, ez? PSOE-na garbi dago erregimeneko alderdi bat izan delako 40 urtez, eta Podemos baditu bere barne liskarrak, eta bere gauzak, ez? Orduan guztetek detektatzen dugu. Nolabait ere, umezurtz uzten ari direla beste sektore batzuk herri honetan, eta nire ustez horretan, Gema Zabaletak, Madrazok, Arrantzek egindako gutunak, nolabait ere, islatzen duna da, bueno, kontxo, hemen, badira sektore batzuk, abertzaleak ez direnak, ezker estataletik datozenak, eta nolabait ere, urrats bat egin nahi dutenak, eskala nazionalera. Autodeterminazio eskubidean egin liteke topo, non dago? Bai, beraiek... Tradizio diferentakoa dira. Hori da, baina autodeterminazio eskubidea defendatzen dute eta gutunean horrela egite dute. Orduan, nik esan nahi dudana da, independentistok badaukagula aukera ezkerretik, baita ere nolabait ere inkorporatzeko beste sektore batzuk beti ere autodeterminazio eskubidea planteatzen dutenak. Eta beraz, nik uste dut gauzak zentzu horretan mugitzen ari direla, lasaitasun guztiarekin, eta ni maite dut egoera hau gehien bat lehen aipatutakoagatik, ez? Alde batetik ikusten dudalako eztabaida badagoela, eta beste alde batetik ikusten dudalako guk egiten dugun hausnarketa nolabait ere konfirmatu egiten dela, ez? Badira renuntziak, abertzale ikuspuntutik eta ezkerre ikuspuntutik, eta renuntzia horiek sektore batzutan sortzen ari da, umezurtz sensazio bat, eta sektore horiek ikusten dute Euskal Herria Bilduren inguruan, Euskal Herria Bilduren espazioan, posible dela nolabait ere konformatzea esparru berritu bat, ez? Eta ni horren aldekoa naiz. Espainiara birare jarri nuke eta Espainiako gorteetara, Alderdi Sozialisten eta Unidas Podemosen gobernu horretara, nolabait ere Euskal Herria Bildu orain arte ematen ikusi dugu, Sánchezen inbestidura izan da, baina pasaren astean aurrekontuetan gastu muga ere onartu zuen abstentziaren bidetik Euskal Herria Bildu. Baina ematen ari den honetan, eskatzen noiz hasiko da Euskal Herria Bildu? Bueno, guk gasto regla aldatu dugu, ez? Eta horrek esan nahi du gure udalek momentu honetan diru gehiago dutela zerbitzu publikoak eta zerbitzu publikoetan inbertsio egiteko. Beraz, oraingo honetan, zegoen baldintza bat PSOEk onartu duna. Eta nik uste horrek ez duela bakarrik zentzu bat termino materialetan. Lehenengo aldiz ikusi dugu Alderdi Sozialista tribuna baten onartuz Euskal Herria Bildurekin akorde batetara heldu dela. Bueno, horrek badu gure ustez zer esan politiko sakona. Da, nolabait ere normalizatzen ari da bide hori, eta guk nolabait ere, bueno, horren trukean exigentzia bat egin genuen, esan genuen izan zen ezin da estadu guztian gastu regla berdina jarri, gu baditugu hainbat eta hainbat udal, nolabait ere sufizientzia finanzieroarekin, zuek ez diozute hori inbertitzen uzten, eta guk ez gaude ados horrekin, eta onartu egin zuten hori aldatzea. Eta horrek esan nahiko du, ez EH Bilduko udalek, baizik eta PNV-koek, PSOE-koak, eta mundu guztiak eukiko dula. Sufizientzia finanziera baldin badute, diru gehiago inbertitzeko jendearengan. Eta beraz, ez da konformatuko EH Bildu eskatzen hasita. Ez, baina hori gauza handia da, baina neurri berean txikia ere bai, Madrilgo politika gintzan, ez? Txinatarrak esaten dute bide luzeak beti lehen pauso batekin hasten direla. Eta beraz, gu horretan oso orientala gera. Ez, gu baditugu, gu kanpaina elektoralean egin genuen nolabaiteko kontratu bat egin genuen jendarekin. Eta 3 esparroa aipatzen genituen. Eta hori da noiz hartuko da EH Bildu?
espetxe politika esaterako. Edo ez da hitz egingo publikoki honi buruz. Eske agian guk ez dakagu momentu honetan inongo beharrik nolabait ere gauza batzuetaz publikoki hitz egiteko, ez? Eta orduan esaten duguna da, guk nahi ditugu gauza konpondu. Eta gauza konpontzea batzutan ekartze dute ardurarekin jokatzea. Eta orduan, beraz, guk ez dakagu interesik politika ulertzeko ultimatunen terminoetan, eta esatea, ero hau egiten diazu, ero ez dizuten, ez gaude horretan, guk gaude lanean, eta lanean gaude 3 esparrutan. 3 esparruak dira, murrizketa sozialei nolabait ere reversibilitate maila bat eman behar zaizkio, guk uste dugu Katalunian bezala, hemen ere mai bat behar dela, autodeterminazioari buruz hitz egiteko, plurinazionalitateari buruz hitz egiteko, eta guk uste dugu argi eta garbi nolabait ere politika penitentziarioa ekarri behar dela excepzionalidade esparrutik normalidade esparru batetara. Eta hori ez da gure exigentzia, hori da herri honen exigentzia. Eta uste dugu ja tardatzen ari direla. Zen eta badira gauza batzuk ez dakaten aia ez hankaz guri. Denek esaten zuten borroka armatua bukatuta eta ez da desagertua urrunketaren politikarekin bukatu behar zela. Bukatu dezatela ja. Bukatu dezatela ja. Hori ez da negoziazio esparru bat, bukatu behar da gauza hauekin. Beste egunek esaten zuen, preso guztiak Euskal Herrian egon beharko litzateke, noski, egon behar dira. Eta nik uste dut, aprobetxatu behar dugula konjuntura hau nolabait ere gauza batzuei irtenbide. Eta interlokuzio horretan, Espainiako gobernuarekin, zen horretan lagundu lezake Denis Itxasoren figurak, gobernu ordezkari bezala, ez dakit, jarrera desberdina otea garren aurretik egon direnekiko, edo zuek nola ikusten duzu hori? Ni beste egunean irakurri nion uste duten mundo zen elkarrizketa, eta egia da, ez zitzaidala asko gustatu. Berak planteatzen zuelako berriz ere, nolabait ere, urrunketaren politikarekin hausteko bide individuala behar dela, eta barkatu, hori ez da horrela. Urrunketa izan zen erabaki politiko bat. Ni sufritu nuena bere garaian. Eta beraz, erabaki politiko baten bidez bukatzen da horrekin. EH Bilduk esaten duelako, herri honek exigitzen duelako, Amnistia Internazionalek exigitzen duelako. Mundu guztiak ez duelako ulertzen oraindik, gure umeek milaka kilometro egin beharra beraita berama ikusteko. Zeratik horrek kriston arriskua dakar, istripuak eta bar. Orduan, norbaitek serioski horretaz hitzeine balin badu, gauza oso simplea da, erabaki politiko baten bidez hartu zenuten erabakia, orain beste erabaki politiko bat hartu behar. Madrid bat alau izteko, Joseba Agirretxe egontzen ostiralen hemen gurean, eta nolabait ere EH Bilduren jarrera aldaketa bati buruz hitz egin zuen, Joseba Agirretxe jaunak Otegi jaunari utzitako galdera. Zer aldatu da euskal gizartean eta zer aldatu da ezkerra abertzalean, batzuek aspalditik defendatu dugun estatutuaren garapena mespresatzetik kongresuan horren defentsa egitera. Eta esan zuen EH Bilduren PNUizazioak akotxartean eta broma giroan esan zuen, baina hori ere izen hori jarri zion. Pozik, egongo dira orduan ez? EH Bildu PNU bilakatzen bali ba, ez. Esan eduena da, lehenik eta ben, badakatea ez dakiten arazo kronologiko bat ero naita egiten den estrategia bada. EH Bildu ez da ezkera abertzalea. Eta beraz, esan eduan lehenengo reflexioa da, autonomia hau eratu zuen lehendakaria Carlos Garaikoetxea izan zen. Carlos Garaikoetxea EH Bildu da. Beraz ezin daiteke esan EH Bilduk, mespretxatzen dula, autonomia zen eta autonomia hori eraiki zuten askok, lehendakaria barne, Euskal Herria Bildun daude eta ez PNU. Hori lehenengo gauza. Bigarrenik esango nuke, beste egunen entzun genuen Aitor Esteban esate, guk arriskuan jartzen genula kompetentzia bat. Eta postenez esatea, gu defendatzen dugula nolabait ere kompetentzia guztiak ekartzea, ez? Eta hirugarrenik, ezker abertzaleari buruz hitz egiten bali modu, ezker abertzale abstenitu egin zen autonomiarekin, ez zuen ez bozkatu, bere garaian, ez? Esan edut, zer aldatu da? Gauza asko aldatu dira, noski. Eta galdera ez da zer aldatu denero ez. Galdera da, beraiek uste dute oraindik autonomiak eta autonomiatik erakartzen den harreman eredua estatuarekin eta hortik abiatuta posible dugula euskaldunok aurre egitea ditugun erronkei, burujabetzari gabe posible izango dugu transizio digitala egitea, transizio energetikoa egitea, transizio feminista egitea. Hori pentsatze dute, guk uste dugu ez. Guk uste dugu oso ongi dagola, etorri behar den guztia etortzeko, eta horretarako badago egutegi bat, 40 urtetan egutegi pila bat egin dira, Arantzazuko prailea baino egutegi gehiago egin dituzte, baina ojala etortzen diren guztiak, bai. Baina horrekin ez diogu horre egingo datorrenari, eta guk horregatik esaten ari gara, autonomiko hauetan nolabait ere hamarkada batetarako ibilbidea hasten gea. Porque hamarkada honetan eta hamarkada batean sekulako aldaketa datoz mundura, Europara eta Euskal Herrira.
eta horri aurre egiteko burujabetza gara. 5 minutu 10etarako, solaskideek ere galdera egingo dizute, Otegi jauna, eta Jon Ansaseko da galdezka. Egunon, Otegi jauna, egunon, bai. Aipatzen da asko, EAJ-rekiko alternatiba realik ez dagoela, edo posibilitate hori ez dagoela, gainontzeko alderdien artean, ardatz nazionalak ez duelako hori posibilitatzen, kasu honetan alderdi sozialistarekin, ez da? Baina ez dut usteagian analizoek kontuan hartzen dutela orain dagoena, baina ez gertatu daitekeena, ez da? Eta gertatu daitezkeen gauza ezberdinen artean dago Euskal Herria Bilduk indar gehiago hartzea, Euskal Herria Bilduk eta beste indarren batekin ere elkartuta indar gehiago hartzea, zeren gaur egun ere ahal duguk eta Euskal Herria Bilduk batuta, EAJak baino parlamentari gehiago ere badauzkate, ezta? Zer egin beharko luke EH Bilduk, zer egingo du EH Bilduk bere indar hori hazten joan dadin eta gero eta jende gehiagoren gana iritsi dadin? Bueno, galdera sakona eta ona da, ez? Guk betu kanpaina honetan, orain aipatu izan dut, ez? Ikusten dugu hamarkada batetarako nolabaiteko bide bat hasten dugula, ez? Uste dugulako hamarkada batean sekulako aldaketa datozela, ekonomikoak, industria mailan, digitalizazioan eta barrean, ez? Orduan guk nolabaiteko kanpaina honetan bi gauza egingo ditugu, ez? Bata izango da, egunerokotasunean nolabait ere, ze alternatiba planteatzen dugu jendeak dituen arazoi. Eta bigarrena, eta hori tokatuko zaio gehiago lehendakari gai denari, eta nolabait ere hautagaitza orokor horri, ez? Eta gero gure aldetik egin nahi duguna da, ze erronka ditugu hamarkada honetan, nolabait ere argi luzeak jarrita, eta nola egiten diogun aurre horri, ez? Eta nik uste hori dela gure eskaintza, eta hori izango dela gure eskaintza. Eta egia da, gainera, nahi dugula ezkerreko esparrutik, nolabait ere umezurtz egon daitezken sektore batzuk ikustea EH Bildun nolabait ere referente bezala, eta nahi dugu ere abertzale ikuspuntu batetik ere, hainbat jenderi eskaintzea, nolabait ere esparru bat, ez duena errenunziatzen burujabetasunari, ez duena errenunziatzen independentziari, eta gauza guzti horiek nolabait ere gehituz, uste dugu alternatiba sendo izango garela. Gu gabe ez dago prozesu soberanistarik. Eta gu gabe ez dago ezkerreko politikarik. Badakigu ze aliantza politika egondan hemen 40 urtetan. Gauzak aldatzen dira. Eta aldatuko dira, ez dakitzen denboran. Baina gainera sanoa da aldatzea. Zen eta batzuk ulertzen dute oposizio lana, nolabait ere alderdi interesetik nolabaiteko ikuspuntu horretatik, ez? Eta nik beste ikuspuntu batetik ikusten dut. Hau da, kritika politikoa herri bat hobeagoa egiten du. Osea, nik oso oposizio ona egiten baldin badut, PNV behartuta egongo da, beraiek ere gauza hobeak egiten, eta alrebez. Ni oso futboleroa naiz, eta futbolean jokatu dut. Norbaitek pentsatzen duenean bere postua ez dagoela arriskuan, normalean denboraren poderioz, jokatu ondo, ero jokatu gaizki, jokatzen badu, zeiten dute entrenadore honek. Norbait bandan jarri berotzen. Esateko, ez bazera, hori da guk egiten dugun lana. Gu bandan gaude, ateratzeko prest, eta orduan, horrek zeiten du, taldea mejoratzen du, noski mejoratzen du, hori da gure lana. Ainhoa Fernández Arroya, bekurrengo galdera. Kaixo egunon, aipatu duzu aldaketek denbora behar dutela. 10 urte atzera begiratzen baldin badugu beste testu inguru batean bizi ginen. Orduan zuek ere urrats txikiak ematen hasi zineten aldaketa sakon eta handi batetara, ezta? Txillarre baserrian, gauzak asko aldatu dira, EH Bildu ere nolabait ere aldatu egin da, esan dut, ja ez dago horren lotuta ezker abertzale esan genezake tradizionalarekin edo nagusiarekin, eta testuinguru berri honetan 10 urte begira ere, aurrera begira aldaketak egin nahi dituzue. Politika mundua apur bat krudela da askotan, ezta? Eta gaur egun esateako Madrilgo prentsa ikusten baldin badugu, edo bestelako olako tertuliak eta barre agertzen direnean, beti Euskal Herria Bilduren inguruan nolabait ere pega bat jartzen zaio, edo eta ez dago oso ondo ikusita, eta beti aprobetxatu egiten dutena da, edo esaten dutena da nolabait ere oraindik ere lotuta dagoela zure figurarekin, edo iragan ilun horrekin, politika apur bat krudela da, eta testuinguru honetan ni jakin nahi nuke, errespetu osoz, nun ikusten duzun zure burua hemendik 10 urtetara. Ez dakit posiblea edo positiboa izan daiteken, agian
eragina mantenduz noski beste leku batean kokatzea egokia ikusten duzun edo ez. Mi esker galdeagatik. Nik espero de jubilatu agotean urtetara, benetan. Aunque mundu guztiak esaten du, behitu Bernie Sanders zenbat urte ditu, behitu Pepe Mujica zenbat urte ditu, bai. Nik gauza bat esate beti eta orain ere esango dut, niri ez naute botako. Osea, nik uste dut inteligentzia nahikoa izango dudala, nolabait ere jakiteko, momentu konkretu batean, lehenengo lerroa usteko, eta ikusiko du noiz ematen den hori, ez? Egia da, Madrilen badagola tentazio hori, baina nik uste gero eta gutxago funtzionatzen dula. Beitu, Irlandako azken hauteskundetan, Marilyn McDonaldsi gauza bera egin zioten, eta irabazi du. Zergatik, badiolako belaunaldi gazte bat, ja ez duena hori ezagutzen eta esaten duna bai, baina Marilyn McDonaldsek 1.000 etxe bizitza egiteko konpromiso hartu du, eta niri berdintzai Jerry Adams zein zen, eta bar, ez? Esan nahi dut, nik asko azpimarratzen dugu proiektu kolektibo bat gera, eta badago tentazio bat nolabait ere lotzeko, nolabait ere iragan batekin, iragan konkretu batekin, eta bar. Baina, behitu, nik adibidez aste honetan gertatutako gauza bat niretzat sekulako garrantzia du, ez? Eta da, Gema Zabaleta eskoltakin bizi izan den persona bat da. Daniel Arranz gobernadore zibila izan da Felipe Gonzalezen garaietan. Eta hor gaude orain nolabait ere saiatzen pentsatu etorkizunean, eta niretzat elkarbizitza horrela egiten da, ez hitz egiten. Eta uste dut horrek baduela inflexio puntu bat horretan, ez? Orduan, ni beti esaten den, ni egongo naiz militantzia eskatzen duen tokian, eta ni proiektu kolektibo baten zerbitzura egongo naiz beti. Baina egia da, hemendik 10 urtetara espero den nire bilobekin lasei mendian ibiltzea eta eskatzen badiate zerbait egitea, egingo dut. Baina ez dut uste egon naiz. Lehenengo erroan 10 urte barru ez naiz egongo. Ikusiko du ze gertatzen, grabatuta gelditzen da, eta lehen esan dizu sekularik etzen dukera sekula esango, eta Iñaki Zarrabak azkeneko galdera. Gaixo. Hor, aipatu dezu Euskal Herri Jeltzalek uko egiten diola, edo erruntzi egiten diola erabakitzeko eskubideari, eta zehazta. Ez da erabateko egia, PNVk aurkeztu duen, edo esateko gure abogaduak aurkeztu duen testu horretan agertzen da erabakitzeko eskubidea. Agertzen da gure alderdiaren babesarekin bakarrik, PSOEk eta erabakitzeko Podemos eta ez dute agertzen, baina nik uste hor garbi adierazten dela ez dela hola. Bat, bigarrena, zuk esaten duzu, zuek gabe ez dagoela independentziarik, eta guri gabe ere ez dagoela independentziarik. Bi alde daude hor, derrigorrez konpundu beharko luketena esatik. Hirugarrena, batzutanik jakiten zuek zer nahi duzuen prozesuari dagokionez. Askotan entzun dizuet alde bakartasunaren alde zaudetela, eta beste batzuetan berrez alde bikoaren alde zaudetela. Nik uste zuek ponentzian eta onartu zenuten azkenen negoziazio estatuarekin eta bideo horiek zehatu inberko dira. Eta legalitatearen barruan, iguala legalitatea hori aldatu beharko da, legalitatearen barruan lortu behar dela. Orduan, hori denak kontutan hartuta, zergaitek ez duzuen, beste erabatara ikusten beste posizioek, eta zergaitek ez duzuen pentsatzen lortu behar dezuela, bi alderen arteko loturia, eta beharrezkoa da. Bai, ados nago, esandako hainbat gauzekin ez. Egia da, erabakitze eskubidea dagola formulatua xedapen gehigarri batean, eta nolabait ere itaundua jartzen dula ez. Claro, nork ez du nahi erabakitze eskubide itaundu bat? Mundu guztiak nahi du hori. Baina hori lortzeko jun beharko gineke Londresekin negoziatzera. Espainiarekin ez dagolako. Orduan, esaten duguna da, horrekin denak ados gaude. Baina guk gauza bat esan genuen, guk PNV-rekin akordio bat egin genuen, printzipio eta oinarrien inguruan. Eta modelu eredu konfederal baten aldeko apustu egiten genuen. Autodeterminazio eskubidarekin, berma sistema batekin eta eskubideen panel oso handi batekin. Guk ikusi izan duguna da, hortik pasatu dela nolabait ere PNV beste batzuen konpainia bilatzera, PSOE eta Podemosena. Norbaite pentsatzen du PSOErekin itaundutako testu juridiko politiko batek onartuko dula erabakitze eskubidea, nik ez du sinisten. Ez du sinisten. Eta
Ikusiko dugu Katalunia, ojala gertatzen bada, baina ez du sinisten. Baina guk askoz gauza gehiago egin ditugu eta segurazki publiko ez direnak. Guk PNV-ri hau plantatu genion. Guazen testoa bion artean egitea. Bio daukagulako akordia. Bion artean testoa egiten baldin badugu, guazen adostera ze bilbide egiten dugun testu horrekin. Hau da, Madrilera jun behar den eroez, Madrilek ezetz esaten badu zer egiten dugun, eta guk plantatzen dizuguena da, ezetz esaten badu ez guaz iraultza bat egitera. Guazen herri hau gero eta gehiago horren atzean jartzera. Eta gainera, hori egiten badugu guk estabilidadea emango diogu gobernori. Hori izan da gure proposamena, eta hori izan zaio ezetz. Hori izan zaio ezetz. Orduan, ikusten duguna da, bueno, norbaite pentsatzen balin badu Euskal Herria Bildu egongo dela estatutuaren erreforma batean Ibarretxe planaren askoz ere azpitik dagoena, gu ez gera gongo. Haizu, ez gera jarriko energumeno batzu bezala. Esango duguna da, haizu, lehen aipatutako hamarkada honetarako erronken aurrean, honekin noragoaz. Honekin noragoaz. Beken politika ere ezin badugu guk kudeatu, noragoaz. Nola egingo dugu transizio digitala eta energetikoa eta zeinekin, zetresnekin. Hori da gure xedea. 6 minutu, Otegi jauna, bukatzen joan behar dugu, baina etxeko lan aurretik Miren Gorrotxategi bihar, Elkarrekin Podemosen lehendakari gaia, eta harentzat galdera bat eskatuko genizuke. Bueno, lehenik eta behin, zorionak irabazi dituelako ere barne lehia hori, ez? Egingo nioken galdera, orain hitz egin dugunarekin lotua dago, ez? Bueno, Orereta eta Durangon Alkar gobernatzen dugu, garbi dago ezkerreko ikuspuntu batetik espazio aman komuna handiak ditugula, baina nire galdera da arazo nazionalaren inguruan, eta da, zergaitik Podemos 3 probintzietan ez du defendatzen en Podem komun Kataluniarentzat defendatzen duena. Alegia, Republika Konfederal bat erabakitze eskubidearekin. Hori da nire galdera. Zeratik, horretan kokatzen baldin badute bere burua, gauzak askoz ere norlabait ere erretzagoak izango dira. Bala egingo dugu bihar galdera, Miren Gorrotxategi. Arnaldo Otegi, Euskal Herria Bilduren koordinatzaile nagusia, eskerrik asko Euskal Telebistara. Zuei, mi esker. 10:07 minutu Jon Andreok, albisteak orain, egunon Euskadin, Amane Ibainezekin.